Kaixo lagunak, zuek ondo dakizue zein diren txirri, mirri eta txiribiton Euskal Herriko bazter guztiak alaitu dituzten pailazoak. Baina, irudi hauek ikusi ondoren, hobeto ezagutuko duzue zergatik diren hain txirri, hain dotore eta kanpo larroxa. Mirri, hain biurri eta txantxalaria, eta txiribiton, hain potolo eta xamurra. Ikusi nahi alditu zuela. Koete baten antzera, sar daitezela. Kaixo denoi! Aupa banda, gaur parranda! Gaur aurtxoak, gaur gizakiaren launik handienetako bati egingo diogu emenaldia kantu baten bidez. Orduan, pintxo kantatzera guaz, ez da? Ez da pintxo. Zakurra ere gizakiaren launik handienetako bada, baina ez dakit onoko hau ez dute den oraindik ere handiagoa. Bai, txakurra baino lagun hobea? Bai. Zekiat, txiribitonentzat gorilak, baina beste hontzat? Tximua? Tximua nien lagunak? Ez dira ez tximuak, ez da ez gorila, ez da zakurra ere. Ez dakizu zein den? Ez? Oso argi dago, ba? Txerriak, berak duen guztia, jateko oso ona dugulako? Ni baspare, enuke txiribitonen ister bat jango, Txiribitonen isterra ez, baina txup bezalako baten isterra, emirri? Txup! Bai, jango nike. Txip eta txup! Baziren bitxerri, txip eta txup, bitxerri txurrin, bostana harin mutxur gorri. Txupek beti goze, ezin ase, beti zebilen dena tripirezka. Eta txip, gaixo txip, askazko loan milika. Eta txip, gaixo txip, maiz ligarri baka. Baziren bitxerri, txip eta txup, bitxerri txurrin, bostana harin mutxur gorri. Txipeti, ip, askara urbiltzeko beldur dardarka. Eta txup, urde txup, pluk, eta hurruk. Eta txup, urde txup, bien bazkafeteka. Baziren bitxerri, eta txup, bitxerri txurrin, bostana harin mutur gorri. Txupek behin txurrin, txipen bustanarina, hozkada batez jantzuen. Txupek horro, negar lastan zotinka, txupek irri, sabel beteka. Baziren bitxerri, eta txup, bitxerri txurrin, bustana harin mutur gorri. Baina egun batez, jaun tripero etorri, honek txip utzi, ez baizuen aski gantz eta txitsi. Txupekin txurrin, lukainka eta odolkin, txipegon lasai, noiz baita izango aizaundi. Baziren bitxerri, eta txup, bitxerri txurrin, bustana harin mutur gorri. Beraz potolo, ez duk izan behar txip, aizak potolo, ez adi izan inoiz txup. Baina potolo, txingarreta talo, baina ip, ez izan dela trip. Baina potolo, txingarreta talo, baina ip, ez izan dela trip.
kaixo, eta agur. Bonjour, bonjour, Paris. Bonjour, bonjour, Paris. Mirri eta txiribiton, zer da, kaixo eta agur hau, noaz bazte? Paritxako azte. Azte bete barru, itzuliko gaituk. Bonjour, bonjour, Paris. Bonjour, bonjour, Paris. Mirri eta txiribiton, zaudete, zer da Parisera zoazten kontu hori? Sosketa batean tokatu zaigu bidaia. Zorionak, bi lagunentzat, Parisa bidaia irabazi duzue? Bai, busoian aurkitu diagu txartel hori, eta bi lagunentzat bakarrik zenez, pentsatu diagu. Zein dira lagunik handienak? Mirri eta txiribiton. Guazen! Bonjour, bonjour, Paris. Bonjour, bonjour, Paris. Beraz, Mirri eta txiribiton, bi lagunentzat zerbait dagoenean, nitaz erabat aztu egiten zerate, ez da? Eskerrik asko txiribiton, banekieni bihotzonekoa egintzela eta eninduela hemen bakarrik utziko bere hartzatxoa, txiribitonen hartzatxoa. Mirri eta txiribiton zatozte ona bere alaxe. Ze arraio uste duzu ezuek? Ze arraio egin behar duzu ezue Parisen? Berriz Parisa juten bazaretetan hemen bakarrik utzi, ez dizu ez sekula esantan itzik esango berriz ere. Txirri. Zer? Benetan ez diuk itzik egingo? Ez dizuet itzik esango ez. Txiribiton, zoragarria. Hau zen mauka ezue, Parisen azte bete, eta gainera, Txirriren rollorik ez du gehiago aguantatu beharreko joi. Bonjour, bonjour, Paris. Bonjour, Paris. Mirri, txiribiton, itxen, pixka bat. Tira, nola esango nizuenik, ez dizu dela gehiago hitz egingo, Mirri eta txiribiton, ez da hori. Zer da ba? Nik esan nahi nizuena da, zergatik ez garen konpontzen hiruren artean, beti bezala, hirurok joateko, elkarrekin... Ez du posible. Arazo bat zeo gainera. Arazo bat zeo. Ik ez dakik frantzesez. Nik ez dakik dela frantzesez? Ez dakik frantzesez. Bai, motel, moi je parle bien le français. On peut y aller à Paris, on peut y demander ce que tu voudras. Si on trouve une jeune dame, une personne, un garçon, une vieille dame, on peut demander où il y en a des restaurants, des hôtels, tout. Moi, je sais parler le français correctement, avec... Et vous, zer dakizu? Hori ez du frantzesa, hori frantxurrera du. Frantxurrera dela hori, Eira, mukorrean nahi dugu moduan izakegu. Txiribitonek bere botxinarekin nahi duena esaten dik. Eta ni nauk de l'Akademi frantzes. Mirri, txorakiririk ezik zer daki frantzesez esaten, tira. Nik zer dakidan, denetarik esaten. Esate baterako, patata esaten da, patate. Txuleta esaten da, txulete. Pruskarra esaten da, puskarre. Eta egunon? Egunone. Espa. Bonjour. Txirri, badaki, kurrengoan, etorrine badu gurekin ikatzizak frantzesez. Bonjour, Paris. Bonjour, Paris. Horreitzek, txiribiton, kontxo. Sosketa? Nebe zuen artean inberkuzu sosketa, Hemen frantzesez ondo ikendun bakarra ni nahizelako. Tira, Mirri, ez dirak esan, ire frantzesez eta zakurraren biolina parekoa ditugeta. Tira, egintzak sosketa eta konpondukoa ditugeta. Eta arraio. Sosketa emerra, Bai. Igoseko zuen.
Isabela, Manu, la Catalina, Tembulente, Tipi, Martín Zapatón, Cáscame la trompeta, la ukili, con. Zerri tokatu zain, sentitzen dira. Ikusten? Deno ikusute. Hainbeste komedia eta zerean bezala. Zuek ez dakizue, hau da, zosketa frantzesa, atzeran bezala. Eraz, agur. Bonjour, Paris. Triste nago aurtsoak, oso triste. Mirri eta Txiribiton Parisen eta ni hemen bakarrik. Bai, badakit mirri trampa egin didala, bai, zozketan zuek ere konturatu zarete, ezta? Nire, bai, noski, baina egia esan nolako lagun zitalekin joatea baino askotan nahiago dut zuekin egon. Ezan nago zuekin askoz ere gustorago. Bai, noski. Zuek zerate bi horiek baino askozaz atseginagoak eta maitagarriagoak badatu zela? Mirri eta Txiribiton ze, zuen egazkinak alde inan duzu gabe ala zer? Esto, Parisera joan gaituk eta itzulien gaituk. Bai, eta ze ikusi duzu, Parisen? Parisen ikusi diagu, Pisako dorrea. Pisako dorrea, Parisen? Hori ez dio Parisen motel. Parisen ikustekotan Eiffel dorrea ikusiko zenuten. Bai, hori duk Eiffel dorrea, baina Txiribitonek pisa indik bertatik eta Pisako dorrea, esena jarri. Zer Txiribiton? Bai, hemen argi jartzen dik, bilagunintzat Parisa bidai irabaziz. Barnean? Irabazizue, kotxe zoragarri hau erosten baduzu, bidaia zoragarri baten zozketan sartuko zara. Mirri eta Txiribiton, beraz Parisa joateko lehendabizi, kotxea erosi eta gero zozketa irabazi egin behar zenuten. Bonjour, Paris! Bonjour, Paris! Tra la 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 la. Bonjour. Kaixo, Mirri, ze? Etxeko lanak egin aldituk? Egingo ez dituen, ba! Eta oso ondo gainera, perfecto! Sentitzen dut, Mirri, baina ez duk etxeko lanik egin. Eta ze arraio daki kortaz, Nire makinak asmatu duelako. Ara, Japoniatik ekarri berri didaten azken asmakizuna. Gezur detektorea. Gezurrik entzuten badu, antena mugitu egiten da. Eta gezurrik esaten ezpada berriz, ara, antena geldik. Japoniabek, txotxologeriak bakarrik asmatzen dizkiate. Zeinek asmatu zuen txuleta? Euskalduno! Ze gertatzen da horrek? Berriz ere gezurretan, Mirri, Euskaldunok ez genuelako asmatu txuleta. Naturatik datorrelako, noski? Zer? Probatu nahi du, Txiribiton? Idatzizako zerbait, nik irakurriko diat. Ja. Txiribiton da munduko bailazorik guapuena. Bizkorra paratu, Txirri? Apelaz, hori asmatzeko ez duk Japoniatik ekarritako makinaren beharrik Made in Japane. Txiribito, nola izango egin munduko bailazorik guapuena? Mirri duke eta munduko bailazorik guapuena, bizkorrena eta jatorrena! Txirri, nire aparatua izorrotu egin duk. Ez, Mirri, ez da puskatu, ez. Nire aparatua gezurrak asmatu bakarrik ez.
gezurrak neurtu ere egiten dituelako. Gezur haundi bat entzunez gero, zarata haundiak ateratzen ditu. Gezur txikia baldin bada berriz, zarata txikiak. Ez du posible, nik egia esan diat, egia xertoa. Txikiton? Noski, gezur txiki esan dut. Baina Mirrik berriz egundoko gezurra bota dik. Aiza txirri, zergatik ez dituk makina normalik ilusten izatu bateko pastelak egiteko makinak. Kasu lako txotxolak egin. Aiza Mirri, pastela ipatu duenez, begira. Pastelau aurtxo batek bidali digu. Bidali digu, baina gauza bat pentsatzen dut, txikiak dira gure guirurontzat. Bai, nik dena jango diat eta kabara. Ez pentsatu ere, beste gauza bat pentsatu dut. Zergatik ez dugu gezur lehiaketa bat egiten. Honela, gezurrik handiena esaten duenak, berak jango du pastela. Konforme? Orduan prestaketak inbarko izkeu hemen. Bai horixe! Irabazle seguruan auketa. Asi. Jaun Andreak zuekin Mirri gezurtia. Eskerrik asko. Ikusiko zuen, zer ezur boro bila. Txirriren kalzontziloak... Txirriren kalzontziloak arrautz kolorekoak dira. Hori ez da gezurra, Mirri, hori egia da. Ire makina xeter horrek trampa itenik. Ez, Mirri, egia da, nire kalzontziloak horiak direlako, ara? Txiritan! Mesidik galtzeak txirriren kalzontzilo txotxoiek ikusteagatik. Ik egintzak barre, Mirri, egintzak barre, baina ez duk pastelik jango. Jaun Andreak, orain txiribitonen txanda lehiaketako gogor honetan. Ea, txiribiton. Ea zer dio nire detektoreak, ea. Txirri da munduko pailazorik azkarrena. Hori gezurra da, baina txikia. Ni enaizelako noski munduko pailazorik azkarrena, baina ez da ere zuek biok bezain tontoa. Ja, txirri, bai ikenolako gaixurra botatzen duan. Ea, hemen doan nire gezurra. Eguzkiari bizarra atera zaio. Denetan gezurrik handiena nik irabazi dut, beraz, pastelanik bakarrik jango dut. Stop. Txirri, mesedez. Ez aiz gauza batekin konturatu. Ez aiz konturatu, begira, honek txartel bat daukala. Ta? Ta jakin nahi alduk txartel honek zer dioen? Ea, zer dioen? Begira, bidali duenak idatzidik, Pastelau, bakarrik, Mirri eta txiribitonen zat. Begira. Gezurra da, gezurra
handia, gezur borobil Gezur handia, izugarri handia. Egundoko gezurra da hori. Nere matinak asmatu duen bezala. Txirri, gezur handiena, geuk esan dugunez, pastela geurentzat. Primerako laguna, gogaitarri astuna, Divertigarriena, naskatzen gaituena. Amodioz kolore, tiro eta dolore. Etxekuera turista, xera zu telebista. Klik, piztu telebista. Klik, telebista itzali. Klik, nahi Espainia, bera gabe zindizi. Munduko hainbat ide, ezagutzeko bide. Herrialde urrunak, oitura esesagunak. Zenbat gerra ordea, zauri mindago zea. Bada bortxakeria eta xabarkeria. Klik, piztu telebista. Klik, telebista itzali. Klik, nahi Espainia, bera gabe zindizi. Telea ikusteko, baina ez tontotzeko. Egin etxasu aukera, ez ikusi sopera. Lagunekin ibili, maixamar irakurri. Programa honak hautatuta xiglutu sotu. Klik, piztu telebista. Klik, telebista itzali. Klik, nahi Espainia, bera gabe zindizi. Klik, piztu telebista. Klik, telebista itzali. Klik, nahi Espainia, bera gabe zindizi. Aixe polita diren mendi altua, txiribito nago pelaz. Badakitela, zeari aixen egiten. Everest mendia duk hori. Bai, eta Everest mendian, aize kaitza hundiak egoten ditu. Txiribiton, baldakik, Everest mendian non dagoen. Munduko mendirik altuena du, munduko mendirik altuena. Anboto baino altuagoa. Everest anboto baino altuagoa du, ni baino eskusaz politagoa nahi zen bezala. Ze? Hori nahi zela ni? Bai? Au! Horren antza dudala ni? Kokodrilu txuzi. Hala, txiribiton. Horren dela bihotzeko fotografia. Hori izkiat ezagutzen, Hori izkiat ezagutzen. Zer duzu orain, mirrita txiribiton? Begira, txiribitonek aurkitu dikor papel zerren artean nire espaldiko fotografi bat. Txiribiton potolontzionek, ez diziristen, Everest, anboto baino altuagoa dela. Noski txiribiton, Everest da asko zazera handiagoa, munduko gailurrik handiena delako. Ikusten, idearik ez da. Ez dago behar duzu Everest, mirrita txiribiton? Ea. Zeidazu esan ez dela, mendi zoragarria. Bai, oso polita gainera, oso polita, Argi ikusten da, munduko gailurrik altuena dela. Argi ikusten da, munduko bururik handiena dela. Txirri, ikusiko duk,
Txiribiton eta biok Everest igotzen hasten garenean. Zuek biok Everest igo, baina etxeko eskailerak igotzeko ere nagiak zareteta. Txiribiton, goazen Everestera, egun pasa egitera. Eta Txiribiton, azteko, Everestera ez dago egun pasa egitera joaterik munduko beste muturrean dagoelako. Eta bigarren, ara joateko prestakuntzak egin beharra daude, eta zuek etzabete bat ere prestatuta. Zindu, restauratu. Kontxo, Txiribiton etxeo prestatuta, baina ni, Mirri eta Txiribiton, begira. Everestera joateko, mendizaleak ondo prestatuak egoten dira. Begira mendizale horiek. Ikusten? Horiek ondo prestatuak daude, horiek kaskoa eta dena badute, zuek baduzue kaskorik. Kaskorik? Lasak. Txirri, nahikoa alda. Hori ez da dena, arropa egoki ere behar duzu, Itxoin pixka bat. Txirri, egoki aldau. Motxilerik gabe ezin daiteke joan Everestera. Motxila? Iztiatu uste, goxeri pasako dugunik, zaigu ezer falta, kompleto. Bai, pioleta, sokak eta ez erortzeko behar den guztia. Ez erortzeko behar den guztia. Begira, pioleta eta sokak. Ikordea Txirri, ez daukak ex pioletik, ez da sokarik ere. Ez ba. Orduan ojo ibili, erortzeko arrisku bizianago eta... Txirri gainera, kaskorik ere ez daukak, motxilarik ere ez, arropa egokirik ere ez, orduan ezin du gurekin Everestera etorri. Agur eta ondo izan. Txiribiton, marcha! Mirri eta Txiribitonek aixe lortu dute beren helburua, eta Everesteko tontorrean ikurrina handi bat jarri ondoren, sekulako hamaiketakoa egin dute. Everestetik jaitsi ondoren, hango lama edo lekaime etxe batean sartu dira, eta Txiribitonek makailu kazuela handi bat prestatu du bertako lama horiekin. Euskal gastronomiaren ederra dastatzeko. Segidan, Mirrik txistu eta danbolina atera eta Euskal Erromeria antolatu du. Laiztar espero dugu Mirri eta Txiribiton Euskal Herrira etortzea. Iturri honetik jakin ahal izan dugunez, handik lagun batzuk ekarri dituzte Euskal Herria erakusteko asmotan. Nola konponduko ziren kalamidade hauek, Everest tontorreraino iristeko. Ezin uler dezaket. Kaixo, Txirri espaldikoa, ondo laiz! Egia alda Everest gailurreraino iritsi zeretela. Bai, oso erraza izan duk. Lagun handiak egin dizkia hauen eta laguntza izugarria eman ziute. Begira, hau ditu lagunetako batzuk. Zu lamak dituk, baina lasa, ez diate erretzen,
iruditzen. Eta txiribiton zer moduz, ez zaion ez hor gertatuko? Ez. Hor geratu duk. Hanein genuen beste adiskide jator batekin. Dena erakusten ari zaiak. Dena, horrek lagundu intuen izugarri lagun horrek. Izugarri, azkeneko malkarrean, apa eta dena eran genuen. Ai! Hala, osetu ze txiribiton eta adiskide hori. Txiribiton, aspaldiko! Txiribiton! Lasa, txirri, hau duketa gure adiskide hori. Jeti, diketxena. Baina beste batzuk, elurretako gizona ditzen ziote. Egia esan da, iztiagu lortu jagitea, gizonezkoa da emakumezkoa den. Ziur altza dut ez zuen laguna dela, ez aldu kalterik egiten. Oso atsegina duk. Gainera, itazitzein genioan, eta oparitxo bat ekarri nahi izan dit. Bai, opari bat. Ze ondo, eta ze oparitan kera da. Ebere eseko tontorrean hartutako elur bola eder bat. Elur bola? Bai. Baina handikonerako bidaian bola urtu egingo zen, Mirri. Baietz uste diat, txirri, baietz uste diat. Gaitu musikaren txoramena honek zuere harrapatuko zaitu. Adi mutilak, Adi eskatxa, zuen garaia iritsi da eta txau! Txistu! Porrosta da! Txau! Txistu! Porrosta da! Buru eskuak hankaketan borra gorputz osoa geldi ezean. Goiti beran flako zirrara, sentitzena zigara soñean. Adi mutilak, Adi eskatxa, zuen garaia iritsi da eta txau! Txistu! porrosta da! Txau! Txistu! Porrosta da! Txau! Txistu! Porrosta da! Txistu! Porrosta da! Txiribiton, lortuko diagu! Txiribiton, maite zaitu! Iopi! Zer duzu da inpozik? Zer dugun? Bai. Ara txirri, eskondo nahi baldin baduzu, gure agentziak zure desioa beteko du. Telefono eta guzti txirri. Agentzia honetara deituko diagu.
gure soluzioa! Zuek eskondu. Bai? Zuekin eskontzen dena, eskondu eta damutu. Maua. Bituko jau, txiko. Itxo, pixka. Ja? Ja. Bai. Bihotxuri agentzia? Aixo, Mirri eta Txibiton gara. Eta, bai, eta eskondu egin nahi dugu. Bai. Nolakoa garen? Nolakoa garen? Ba, ni ederra, biraina, jatorra, paregabea, demasa. Eta Txibiton, antzekoa igualtxua, baina eskasio. Bai, konforme. Bihar bertan gure etxean, Txiribiton! Eskontza diago! Orain nahi tokatzen ziren. Nondik atera du belarritak hori Txiribiton, Euskitzak eman aldi? Nora zaztein apain, Mirri eta Txiribiton? Txirri, gaur robeduk etxetik alde egitea. Gure entregaiarekin, geldituta gaudelako. Ez dira zuezeneria derri joko, zuek ezkondu. Bani, zaudete. Bai, hemen daude. Arratsaldeon, Vicenta. Nerea dut izena. Badakit izena zurea duzuna. Eta nirea Mirri. Eta honena Txiribiton. Mademoiselle. Eseri nahi alduzu. Por cierto, zer moduzko sukaldaria zara, Sukaldaria ni erdipurdikoa. Gurekin eskondu nahi balin baduzu, sukaldari ona behar duzu izan, Segatik ez dizkiguzu oraintxe bertan, kroketa batzuk prestatzen, kroketa batzuk. Kroketak? Kroketak oraintxe bertan. Txi, urdai azpiko kroketak. Eta ugariak. Hau duk mauka, imaztea,
Eta gainera, sukaldaria kompleto gizendingo gaituk. Vicenta, gaurko aldira kroketa horiek? Guxiek agoela? Ni ere bai. Ua sukaldera bolioa esegertatzen den kroketa horiekin? Iztipu ondia, segertatzen. Nola? Vicenta kaldi induela? Vicenta? Seguro ikusten ikaratu indela eta orain ez duela gurekin eskondu nahi. Boli. Zela izkin pentsatu da garen, jakina. Unguen, kroketak egiteko gaiak erostera, uaratea zebaltzen. Apainu dindiarako. Mirri eta Txiribiton, ezkondu nahian zaudetela esan didate. Baina zu esela, Vicenta? Vicenta, ez. Ni Marisa naiz, Vicentaren aizpa. Vicentak Ameriketara joan behar izan du. Aizu, Marisa, zu ere... Zeude bat ere gaizki, Aizu, nahi altzen nuke Txiriton eta nirekin eskondu. Zuekin ezkondu? Banaka begiratuta, eskaz xamarrak zarete, baina biok batera, oraintxe bertan. Eseri gaitu zuen. Bai, aizu. Zer moduzko sukaldaria zara? Primerakoa. Dozenaka lehiaketatan irabazi ditut, sari asko eta asko. Eta gainera, Txiribiton eta Mirri oso maitagarria naiz. Zer, noiz ezkonduko gara? Amorratzen bait nago. Bihar bertan, hementxe elkartuko gara eskontzera joateko. Mirri eta Txiribiton, beti kampeon. Txitos! Oso urdurinean! Txirri, zer modu zaude? Edozein neska, seko maite minuta usteko moduan. Hala ere, zuen Andrea oso polita eta jatorra da, Ez duzu ez dueko nekelakorik merezi, ez? Egia, nondik esagutzen dukin gure handeraia? Joan den egunean eskaileran topatu nuen eta han esan zidan zuekin ezkontzeko asmoa zuela. Hala ere ez da garaiz iristen diren horietakoa, Lasai, 10 minuturen gora beraren gatik ez dut ezer gertatzen, Lasai. Txiribiton, tarta eskondu eta gero jango diago, Gustapakean. Ni ere eseri egingo naiz bai, gaur luze itxuen beharko duguta. Bai? Bani, izutik edatuko naiz. Marisa, bere da xentorriko delako. Txibiton, egingo alduko entzaio.
dago Mirri eta Txiribiton, gaur zuek etzaretela ezkonduko. 2 ordu dara mago hemen zai. Txiribito, mesedez, azkarte bai, intazio, Olastu badi partzizean edo? Ara, Txiribiton, joan adi nire gelara, eta berden armarioen aurkituko duk partxisa. Eta botako diaguen partida bat ez aspertzeko. Mirri, hola jarraitu ezkido, nire traje berri horrek ez dik zertarako balioko. Bai, traje honek balioko di, niretzat aurrena. Eta gero akaixo egunen batean niretzat. Niretzat? Baina norekin ezkonduko naiz bane, Mirri. Txiribiton, nondik atera ditu gilaje horiek eta trapuzar horiek. Txirriren armariotik? Partxiza segoen armariotik? Nire armariotik... Bai, ez... Tira, azkeneko iauteritan erabili nituen Mirri eta Txiribiton. Bai, eta azkeneko inauteriak noiz izan dituk iretzat, orain dela gutxi ez da. Marizaz jantzita etorri zena, txirriuen, eta guk sinistu egiria. Txiribiton, txantxa bat besterik ez da izan. Begira, orain denak tarta jango dugu eta ahaztuko zaizue guztia. Tarta, guk bakarri jako diagu, ik probatu ere estuke ingo. Eta nik zer egingo dut. Iretzat, badiagu lana mokordoa lehena. Tartafina, Tartafina, eta txirri, dantzari harina. Mirri, Txiribiton, kupida zaitezten itaz, oso nekatuta nago. Bai, Seizak dantzan, Txiritonek eta biok esan arte. Bai, baina noiz arte. Noiz arte. Ba, Txiribiton eta biok eskondu arte. Aire! Paristik datorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat naiz ni. Ondo jotzen dut, Baita ere. danborra nik jotzen dut. Paristik datorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat naiz ni. Ondo jotzen dut, Baita ere. bibolina nik jotzen dut. Paristik datorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat naiz ni. Ondo jotzen dut, Baita ere. trompeta nik jotzen dut.
Paristik datorren artista bat aizik. Ondo jotzen dut, Baita guke, saxofoianik jotzen dut. Telatu gainean, ilargia erdian, eta zu goruntz beira. Kaixo, Txiribiton! Zer dugu? Ara, iretzat albiste interesgarria. Patata tortilla txapelketa, kortezu bin. Irabazlarentzat 50.000 peseta eta txapela! Ik irabaziko duk, bai noski, egiten dituan tortillekin, dana konporatuko dituk. Ea, non eman berden izena, ea? Egon. Nork esan du txapelketa horretara Txiribitonek joan behar duenik? Bai noski, jakina bera joan behar duela, ez dala zuritzen atzokabean egin zuen tortilla goxoaz. Enauk esertaz gogoratzen. Bai, gogoratzen hau, baina zuen bat ere goxoa. Kakaplasta tortilla ematen zian, eta esko zore egiten dira. Argi dagoena da Txiribitonek joan behar duela. Berak irabaziko du bai txapela eta baita saria ere. Tratu bat egingo diagu. Txiribitonentzat, txapela! Eta niretzat dirua! Ez, Mirri, ez, inola ere ez. Bai, Txirri! Ez. Baiet. Ez. Baiet. Ez. Bai. Ez. Bai! Espa. Begira, Mirri eta Txiribiton bezala kargatu egingo gaituk, beraz, onena izango da bion artean, proba bat egingo dugu. Eta tortillarik onena egiten duena, hori joango da lehiaketara. Konforme? Bion artean onena norden jakiteko, ez zeo proba beharrik. Konforme. Txiribiton, dena ziok prest, patata, kolioa. Zer? Egia, arrautza falta ditu. Baina, ez ziok ajolik. Sukaldari honak, jakin behardik, ez da buena pide kabuz lortzen. Begira ondo. Hori arrautza, Txiribiton! Baina ez duk marabilarik egin behar. Ara, hemen zekarzkit nahiko arrautza piloa. Tira, dena presto aldago? Bai, dena presto. Hasi zaitezte bada, patatak zuritzen. Zuritzen? Baina Mirri... Xere, Txirri, ez aldaki patata xuritzen, begira artista! Baina zer da egiten ari izena, Mirri? Ba, esan duana, patata zuritzen, xuriz pintatzen! Hori alda patatak zuritzea.
nabari da bai, etxean sukaldeko lehenetan ez daizela sarri ibiltzen. Patatak zuritzea txiribiton egiten ari dena da? Bai. Manegia, ikusi begira, begira. Orain bai, orain zuritu dituk, baina tortillatxo bat egiteko dozena bat patata erabili dituk. Subijana baina berestiagoa, motel. Noski, norekin uste dugu ba ikasi zuela subi bajak. Irekin ikasiz gero egunero jatetxea utxik. Tira, orain hasi zaitezte patatak txikitzen. Hori ez du txikitzea puskatzea baizik? Baina badaki zertatzen, horrela xapore gobea hoa eukitzen diate. Hori prejitu ondoren ikusiko dugu. Tira, hasi zaitezte patatak prejitzen. Baina ze, Mirri, ire tortilla zer da? Patata gordinekiko ala? Ni txiribiton baino askoz ez modernoagoa nago, zertarako prejitzen ibili, prejituta saltzen badituzte. Ondo da. Tira, orduan, nahastu itzazude garrontzekin eta bukatu bat tortilla. Baina, Mirri, ire ez zer da patata tortilla edo patata arrautzazal tortilla. Txiribitonek estik entzun behar, hau baita nire sekretua. Txiribiton, begira zein datorren hemen. Txirruska. Bai, berak probatuko ditu tortillak eta erabakiko du zein joango den txapelketara. Mirri, ez altzara ba nirekin fidatzen. Txirruska, nik egin duzuretat munduko patata tortillarik goxoena. Esker. Tira, Mirri, txirruskak egingo ditu probaketak eta erabakiko du justizia osoz zein den honena. Baina hasi baino lehenago, txirruska, zein iruditzen zaizu bietan sukaldarerik onena? Nik uste dut, Mirri txiribito baino hobea dela sukaldean. Platera garbitzen esate baterako. Begirez, nolako txoria hundia sartu zaigun etxen, begirez. Barkatu, nahaztu inok, ez dago txoririk. Tira, utzi ditzagun txorien historiak eta has gaitezen probaketetan. Ja, hasiko gera beraz, baina begiak itxita. Honela ezpaituzu ikusiko norena den tortilla. Konforme? Ea ba. Lehendabizi. Ze. Zura polita duen. Txirruska jazi bizizizu? Zoragarria.
Ia ba, beste hau. Itxi begiak. Ia beste hau. Modernoa. Modernoa ez eskozez txarragoa. Ustelak orotu zaiduna eta naskagarria gainera. Harrigarria da, baina txirruskazuk aukeratu dezuena, gehiena gustatu zaizuena, Mirrik egindakoa da. Zigurtzaude? Mirriren izen dela? Bai, begire, hemen dago bere izena. Txiribiton, jantzak nik egindako tortillaren pusketa polit bat, Lasai eta disgustoa pasako zaki. Nahi alduk. Nik badakit nola jango duen. Bokadilloan. Bai? Bai, ez bai. Bai. Ara. Begira ze azaltzen den hemen. Nik ez diat eserik usten, itxutu egin nauk. Baina, hemen txiribiton agertzen da? Bai, noski. Gu txori madarikatu hori ikusten ari ginen bitartean, Mirrik trukatu egin ditu bi platerak, eta ara, txiribitonena beretzat hartu du. Ne tortilla da gozoena, nire txirabaz da, ez da txirruska, Mirri alprojalen bat besterik ez daiz, eta orain zigor bat merezi duk, badakik, Zigorra? Ze zigorra, oso zigor politia, asko gustatuko zaiena. Ire tortilla, irea jango duk, zatika, oso osorik. Zizar, soinu eta xalapar. Zizar, eguzkia, berde jarri dela bar. Itxuak ikusi du eguzkia berdetzen, hankamotza korrika berria zabaltzen. Tua deia darka jendeari esaten, borra ere tartean, guztiak entzuten. Ai, mutila, hori zurrukaika. Zizar, notizia dakar. Zizar, soinu eta xalapar. Zizar, eguzkia, berde jarri dela bar. Futbolariak dantzan, alkatea barajan, pilotariak beltz ez da sorginak elixan, apaizak eta moja pozikarri jasotzan, da monargikoak, erburika gora! Ai, mutila, hori dugu gaita. Zizar, notizia dakar. Zizar, soinu eta xalapar. Zizar, eguzkia, berde jarri dela bar. Kaixo, potolo! Txirrik usialduk? Etzakian ondabila, baina xantziak isugarrizko sorpresa prestatu digula. Hau ez dago burutiz xano. Txirrik isugarrizko sorpresa prestatu digula. Txiribiton? Txiribiton? Txiribiton!
Zein da espageti nau tamakarrakumea, o? Mirri eta txiribiton, baina ezan nauzu ezagutzen, Txirri! Mirri eta txiribiton, izugarrizko ideia izan du, Musika talde bat osatu behar dugu, eta munduan zehar ibiliko gara egondoko kontzertuak ematen. Izugarrizko arrakasta izango dugu, Bai, txiribiton, nik josak bateria, Mirrik, gitarra, eta niroski kantatu egingo diat. Enatxeo, konforme. Segatik izan behar duki kantaria, ni asu behan hau. Mirri, nor kantatu izan dizkik beti gure kantuak, Bai, jakina, ik beti, baina ire txoriflauta hautsa ez zaila bate ustatzen. Ondo zeo, gauza bat egingo ziauen borra. Gure panpini galdetuko ziagu, kean orden egokiena. Konforme? Seguru, ni aukeratuko nautela. Tira, ea panpinak, nori iruditzen zaizu egokiena gure taldean kantari izateko. Mirri, ala, txirri, Ikusten, nero ni aukeratu naute, Iztiate, entenditu, iztiate papinoie batere garbitzen, izate batere garbitzen. Konframe, borra, ba, galdetuiek horre, galdetuiek. Zein izan liteke gure taldeko kantaria izateko, egokiena txirri ala Mirri? Number one, aintzak. Iztiate xerentzun, bateriz. Onda zeak, Harriko eskorra baina eskorra baitzunez gauza bat tengo zeok, Txiribiton baterian eta gu bio kantari. Ni lehenengo hau txata iba bigarrena. Konforme? Orain konforme. Euskal Herriko aurra, zuen aurrean, txaimitsaitu rock and roll taldea! Wow! A 1, 2, 1, 2, 3! Baina, txiribiton, zertan ari aiz? Musika jotzen ala ferretaria bat txikitan. Ire hortza oso ikaskerreta makala duk eta ez dikon entzuten eta zindik erritmo hando jarraitu. Gaga, txiribiton meserez. Goxoago, goxoago. Bateria jo berda. Flipatzen, osaba, flipatzen. Ze, prestazteko. Mirri, prest! Mandaka kantarerik onena, azteko prest. Ala 1, 2, 3, hey! Pinta, boletako la data, pinta, senador, hori benda data, kontzo kosta egiten, begi bat iztendo jola ez du Mirri, baina izte uste duk biharren ahotsa egitea dozin gauza kantatzea dela, da, ze? Eta pinto ire kanta guztia, baina paletxagoa dugi. Hori igual duki. Eta txiribiton horrendi fuerteki jotzen ari, izosaba. Flipatzen. Ontxo. Hombre, ordua duk. Begira, orain galditu nauk lagun batekin aur kanpoan eta tipo martxosoa denez. Berak erabakiko du nordena proposena gure kantaria izateko. Bale? Ez diat askotaratuko atarian geratu nau berarekin ta. Gero arte. Pasa, miska. Txiribiton! Maldagin zer dena. Pika, hautzak. Hau bortitzen eman eskero. Izugarrizko aspurea, ezin geldirik egon. Bakarrik
Talko hutsak eman da, orduan kentzen dira eskureak ikusiko duk. Txirrik eta belauna nola ingurten dantza tximue bezala. Begira, hau duzuen nire lagun martxosoa. Xavier du izena. Begira. Martxa, batxita. Oh, Xavier! Bai, eder! Ze, Mirri eta Txiriton, prestan zaudete? Bai, tira ba. Gu beti prest. 1, 2, 1, 2, 3! Zer da hau! Xerren hau, zikinoso batu xaretela, gaur xaretela dutxatu, zikinoso naskarriak, astean behin edo hilabetean behin gutxien ez garbitu inbiarra zeok, Txiton. Orain bai izango garelago munduko talderik onena, izango aizelako bateria, eta ni Mirri handia, kantaria izango naizelako. Ez. Bai. Ez. Bai. Ez. Ixet, gu garela munduko talderik onena izango. Ahí va. Xavier Salnias. Kaixo, Xavier. Begira, hori txantza txiki bat zen, Gu ez gara munduko talderik onena eta nien ez munduko kantarik onena. Zeu zara, Bakarrilo ez. Aixu, baina galdera txiki bat, Zein da kantario bea. Txirri? Ala Mirri, Ba, niretzako zuen arteko kantaririk onena da... Txiribito noski! La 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 la. La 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 la. Bakarrik jolas ez, lagunekin bai. Bakarrik jolas ez, lagunekin bai. Euskal Herriko haurtxoak lagunarekin jolas bai. Amaitzekotan! Bai, baina, Mirri, Txiribiton no sartu da. Txiribiton? Begira, hemen xetorrek. Ui! Trastea prestatu duen. Txiribiton. Baina, zer da hau? Jakina, basekiat. Beti Alza Felipe, geu kantatzen dugunez, gaur berak eman nahi dio asera Alza Feliperi. Egin dezala, ba? Bai, kontzertu inbiarruk, kontzertua. Ja. Ze politia duen, berez egiteko eskatuko diogu, berez egiteko? Bai, nahi duzu berriz egitea? Bai, ea bat Txiribiton. Errepetizion. Txiribiton, artista nagusia! Alza Felipe.
Pe